Ze nolako jendetza da hor. Haze harrera egin diguzuena andoaine. Bidai luze bat egitetik gatoz. Itxaso eta ozeanoa gurutzatu ditugu. Basamortu amaigabeak. Baita mendi handi eta oso altuak ere. Baina iritsi gara. Hemen gaude urtero bezala zuen etxeetan opariak banatzeko prest. Gaur gauean afaldu eta ziztu bizian ohera joan barko duzue. Guk lan handia daukagu eta badakizue, lo egon behar zarete gu zuen etxea sartu ahal izateko. Badakit zuetako asko oso ondo portatu zaretela aurten, baina horrela izan behar du beti. Baina badakizue etxekoak osatzea dela garrantzitsuena, ez da? Etxekoak maitatu, besarkatu eta zenbat maite ditugun esatea ere oso garrantzitsua da. Gainera jakingo duzue, mutil edo neska honena ez dela opari gehien jasotzen dituena. Baizik eta bere ingurukoak gehien babestu, errespetatu eta maitatzen dituena baizik. Biharko gauzarik politena, familian edo lagun artean egotea da. Eta denok batera egun polit bat pasatzea. Disfrutatu. Eta gogoratu, gauza garrantzitsu bat, gaur gauean, ohera joan baino lehen, utzi gaieta goxo eta esne katilu bero bat guretzat. Indarrak hartu behar ditugu opariak banatzeko. Jaso besarkada handi bat, Meltxor, Gaspar eta Baltasarren partez. Eta muixu handi bat denoi. Gabon pasa! Hautxo maitea, zer moduz, zintzoak izan alzarete? Bai edo ez? Ez dut entzun bai edo ez? Gaur denak goiz doera, Guk urutik katozen ez, gogoratu gaileta batzuk ustea. Zintzoak baten jarraitu eta urren urterarte. Gabón. Buenas noches a todos. Agradecer a vuestra presencia y desejar, acima de todo, feliz año nuevo, que os comportáis de la mejor manera posible y que seas bueno. ¡Feliz año!